Non jarriko dugu robota? Dagoen lekuan hor, dagoen robota. Jarri da? Oso ondo. Venga, zenbat egin behar ditugu aurrera? Bat eta bi. Eta gero zer egin behar dugu? Beste aldera giratu. Eta beste aldera giratuta dagoenean? Aurrera, ezta? Venga, amaiozu. Bat, bi, hori ezin behar da? Giratu. Eta orain? Ez, giratu behar du berriro eta aurrera. Aurrera orduan. Ondo dago, iruditzen zaizue ondo dagoela? Ados zaudete? Bale, zapaldu gabe orain hau esertarako? Guazen? Go! Ondo? Bai. Oso ondo, txaloa? Orain, bi aurrera eta eskuinera. Bale, oso ondo.